Lanean geunden bitartean geneukan bizitzak ez digu etorkizunerako balio. Pertsona aktibo eta geldiezinak gara. Denbora betetzea baino zentzuz betetako bizitza proiektuak behar ditugu. Mugitzen jarraitu nahi dugu. Balioa ematen eta gure gaitasunak ezagutzen jarraitzen dugun bitartean. Urteak betetzea ate berriak zabaltzea da. Aldaketa garaia da. Gauza berriak sortzeko aproposa. Baita helburu berriak finkatzekoa ere. Horregatik jaio da Altxor, Eusko Jaurlaritzaren ongizate, gazteria eta erronka demografiko sailak bultzatutako zerbitzu publikoa. 60 urte bete ondoren mugimenduan jarraitu nahi duten pertsona guztiei zuzendua. Jakin minez, zentzuz eta gauzak egiteko gogoz dauden guztiei zuzenduta. Arabako, Bizkaiako eta Gipuzkoako gure bulegoetan, bizi proiektu berriak diseinatzeko orientazioa, laguntza eta inspirazioa aurkituko dituzu. Bizitzeko, izateko eta gauzak partekatzeko forma berriak irudikatu ditzazun. Eta bulegotara ezin bazara hurbildu, zurekin konektatuko gara. Altxorrek ere badu ekosistema digital bat, edozein lekutan egonda, urruneko arreta ahalbidetzen duena. Zentzuzko oraina sortzen lagunduko dizugu. Aukeraz betetako etorkizun bat. Lagunarteko bide propio bat. Jubilatu berri direnentzat. Beste pertsona batzuk zaintzen dituztenentzat. Parte hartzen jarraitu nahi dutenentzat. Etorkizuna planifikatzen dutenentzat. Gehiago nahi dutela dakitenentzat.